Bueno, egunon guztioi, ze moduz, zelan joan zen atzoko eguna, egin dituen goizean pote filosofikoak, gero lurreta eraitzen bederatzi tesi zoragarri hoiek, gero jarraitu genuen ere pote filosofikoekin edo filosofikoagoekin, eta bueno, orain gatoz mai inguru honekin postrearekin. Atzo galdera pilo bat bota genituen eta gaur ona gatoz praktikatik, kulturgintzatik, egin egiten ari garenari buruz hitz egitera, ez da? Euskal Herri maiteari buruz hitz egiten dugu, baina jada kulturgintzatik proiektatzen ari gara eta egiten ari gara zerbait. Eta praktika horretatik hitz egitera gatoz. Eta horretarako maian prest ditut, solaskideak, nire alboan Ane Elordi, Ane kazetaritzan lizentziatua da, irakasle moduan ere ibili da, kazetari moduan ere, eta gaur egun da korrikaren arduraduna. Atzo ere korrika aipatu genuen, behin baino gehiagotan, eta gurekin dugu korrikaren arduraduna barrutik hitz egiteko, horri buruz. Bere alboan Ainhoa Olaso, Ainhoa ere kazetaritzan lizentziatua da, nire ikasle fin oia, ikusentzunezkoetan, bueno, egiten zutenez ikusentzun kazetaritza eta publi batera, ikusentzunezkoetan lizentziatua da, ikasle hoia, gidoigintzan aritu zara ere, eta bilgune feministan zaude gaur egun, eta bere alboan Leire Bargas, itzulpengintza ikasten duzu, ez da? Itzulpengintza ikasten du gaur egun, idazlea da, bersolaria da, eta sorkuntzaren oso eremu ezberdinetan ibiltzen da gaur egun. Orduan hasteko eskatuko dizuet bazuek zuen burua pixkate aurkezteko eta esateko gaur nondik hitz egingo diguzuen, spoiler txiki bat egiteko, nondik hitz egingo diguzuen eta zuek desira nola ulertzen duzuen eta nola proiektatzen duzuen zuen jarduenen. Egun ondan hori, ez ditzuk esan dabe moduen, ian elordinaz, ornotzarra eta badire sei hilabete korrikaren arduraduna nazela. Beraz, niretzat behau nahiko barria da eta gaur konfort ere mutik at nahola esan neinke. Batez be, gu oitute gauz korrika beraz erdan azaltzen, ere leku ez ezagunetan, baina ez hainbeste guri zer sortzen dozkun edo zer bultzaten gaituen korrikaren zurrunbilo horretan sartzera, ez? Eta horrek ze eragin daukan Euskal Herriko jendartean. Orduen nik sarrera labur honetan azpimarratu nahiko neuke batetik korrika beraren formula ze garrantzitsua dan 11 egun eta 10 gauez Euskal Herri osoa zeharkatzen dauen lasterketa hori, ez? Baina eskuz esku danok batzen gaituena alai posik irribarretzu, ez, hori zelan eragiten dan, sarri ez dau berbaz azaltzerik, eta gero guri barrutik bizi dugun hori, bai furgonetan joaten garenok, bai antolakuntzan joaten garenok, ez, ze desio edo zerk mugitzen dauen gure barruko ar hori. Orduan, batez be, ikuspuntu horretatik, eta gero, arlo teorikoan bez, saiatuko naz, aipamen batzuk egiten. Bale, ni Ainhoa naz, eta egiz esateko esperientzia handiagoa edo ofizialagoa dekot militantziatik sortzaile mundutik baino, sortzaile dikotomia hori apurtu guran bebai dinot hori, oso harreman osasuntzu dekot politika egintzakin, baina ez horren beste sortzaile edo artista figura horrekin. Eta hau da lehenengo aldia erroio itzartze bilgunetik aratau, ero politika egintzatik aratau egiten duten lehenengo itzartzi, eta urduri nahi, egia esan. Saiatu naz handik eta hemendik aipuek eta hartzen eta forma bat emoten, orduan, aber ke pasa. Iguale, desirari dagokizonez, bai ulertzen dutela desira, eraikia dan momentutik, tengabe zalantzan jarri berreko elementu moduen, eta gero bebai, desira horrekin zer egiten dugun hori bebai, ez? Tengabe zalantzan jartze hori, ez? Praktika multzo bat dalako eta azken finien bizitzeko eredu bat dalako edo horri buruz hitz egiten gabizelako. Eta uste dut hor dagoela gakoetako bat, bizi ere duen inguren berretan gabizenien, dagoelako galdera kroniko bat, edo askotan urtetiraten galdera bat dalako,
gauzak ezberdin egin aldie, ez? Eta galdera horren erantzun bila urtetan nazela uste dut, gero bebai hori zalantzan jartzeko edo gero galdera horren topak eta horretan bilatzen duten horrekin be hori be zalantzan jartzeko. Eskerrik asko. Egunon, ba, ni Leire naiz, eta, bueno, ez ditxuk aipatu duen moduan, bertso mundutik nator egin batean, baina batez ere esango nuke literaturatik, nik neukori dut nire arlo nagusitzat, eta bertsolaritzan aritu naiz pixka bat, baina esango nuke gehien bat literaturarekin uztartuta, poesia gintzan aritu naiz batez ere eta gero bertsoarekin, ba bueno, pare bat bertso emanaldi sortu ditugu beste disiplina batzuekin uztartuta eta desiraren kontuari heltzeko, ba esango nuke niretzako pertsonalki desira dela pixka bat bizitza egituratzeko hildoetako bat, ez? Bizitzaren norantzkoa markatzen duen gauzetako bat. Niretzako, nire kasuan, eta esango nuke hori oso presente dagoela nire sorkuntzan, ez? Ba, nahianen eta ezinaren arteko muga hori, desiratutako hori imaginatzea edo zalantzan jartzea, esango nuke orokorrean hori, ba, desiratzen dudanari begira aritzen naizela, baita beste esparru batzuetan ere, ba, esaterako militantzian ere, esango nuke gainera kultura bizi duela, edo sorkuntza bizi duela militantzia moduan egin handienean, eta gure herrian esango nuke orokorrean ere hori badagoela presente. Eta hori, ba, Ainhoa, zuk baita ere aipatu duzunetik, ba, uste dut sorkuntza ere badela hori desirak zalantzan jartzeko, eta desira horiek nondik datozen aztertzen saiatzeko eremoa, ba, gaur eta jardunaldi hauetan egiten ari garen moduan, ez? Ba, desira ere, no, desirak berezkotik zer gutxi duenetik. Dio Leirek desirak berezkotik ezer gutxi daukala, bueno, nik ez dut nire burua aurkeztu, baina ez ditu garai naiz, ni irakaslea naiz komunikazioaren alorrean, eta justo atzo ni buruz hizketan ari ginela, Albak kontzeptu bat jarri zuen mai gainean, nik hizkilarriz apuntatu nuena, Kairos, greziarren mitologiatik dator, eta da zerbait gertatzen den unea, berak erabiltzen zuen metafora bat hori azaltzeko, eta zen, ba, nolabait geziak dianaren erdigunea jotzen duen une hori, bai? Nolabait gauzak aldarazteko gaitasuna daukan une hori. Eta botatzen genuen galdera zen, ea posible den hau laborategian nolabait antolatzea, pentsatzea, eta niri behin eta berriro etortzen zitzaidan burura, bueno, hau posible izango espalitz, gure alorreko ez genuke lanik eukiko. Ose, komunikaziotik nator, baina ere banator marketingetik, markagintzatik, eta gaur egun bizi dugune jendarte kapitalistan markagintza zehose bada, da hain zuzen ere iruditeria kolektibo hoiek estrategikoki pentsatzeko eta gero moldatzen alegintzeko praktika bat. Da praktika bat gure artean erabate kritikagarria eta behar beharrezkoa duena kritika hori, ze gaur egune marketingetik ez dira saltzen produktuak, saltzen dira izateko moduak, eta horrek daukan arriskua izugarria da. Neurri handi batetan makinaria guzti horrek gainera edan du gizarte mugimenduetatik, ba, konturatu direlako gaur egungo merkatu oso lehiakor hauetan, baina ez duela balio ba, ezaugarri ukigarriekin lotzea produktu horiek. Lotu behar dira kontu emozionalekin, izateko moduekin eta noski. Eraberean proiektatzen ari dira zer den desiragarria, ezta? Orduan desira horiek gaur egungo jendartean nondik eraikitzen diren, bada benetan kritikagarria, eta bueno, ba, Naomi Kleinek dauka honi buruzko oso irakurketa potentea. Baina, claro, badago hor, iruditeria kolektibo horiek estrategikoki pentsatzeko, eta estrategikoki pentsatzea esaten dudanean, da atzo egiten aritu ginena, bueno, zeren gainean eraikin nahi ditugu balioak, zeintzuk dira benetan guretzat,
balio askatzaileak izango liratekenak, eta nondik eraiki nahi du Euskal Herri hori. Hori da estrategikoki pentsatzea, esaten dudanean, gure alorrean esaten duguna, ezta? Eta behin erabakita, hoiek zeintzu diren, da, ba, komunikazioan dauden teknika guztia jartzea horren zerbitzura, eta benetan bilatzea, kairos hori, une hori, non ba, guztiak eztanda egingo duen, eta benetan lortuko duzun, ez da, ba, zuk proiektatu nahi zenuen narratiboa txiki hori, ze oso narratiboa dau, ba, nolabait gailentzea. Orduan, ba, bi ikuskera daude honetan, ez da, batzuk esaten dute, bueno, hori da berez ba, sistema kapitalistak sortu duen tresna bat, eta ezin da erabili balio kontrahegemonikoekin, gaur egune blockchainarekin eztabaida berdin-berdina dago. Ni asko ekartzen dit gogora, marketingean bere sasoian entzuten ziren eztabaidak, orain blockchainarekin berdinak daude. Blockchaina badakizue dela teknologia bat garatu dena, ba, kripto txamponak eta kudeatzeko. Orduan badago korronte bat gaur egun esaten duena, bueno, teknologia hori hor dagoela, tresna hori hor dago eta erabili liteke ere, ba, beste modu batetan jendartean antolatzeko eta balio eraldatzaile eta kontrahegemonikoekin beste batzuk esaten dute ezetz. Osea, tresna berek, tresnak berez badakarrela txartasun hori. Bueno, nik uste dut iruditeria kolektiboen sorkuntza horretan badaukagula aukera estrategikoki pentsatzeko eta badakizue marka ikuspuntutik gaur egun ez diela bakarrik enpresak produktua lantzen, baizik eta ere pertsonak nazioak ere. Orduan, atzo hitz egiten egon ginen horretatik guztitik, bazegoen galdera bat esaten genuena. Bueno, gai gara zoru komun hori esartzeko, minimo hoiek, bai, benetan askatzaileak, eraldatzaileak izan daitezken balio hoiek esartzeko, eta hau da, azkenean, marka planteamentu oinarrizkoa. Gai gara paragrafo baten, bai, maite dugun Euskal Herri hori, nola baite deskribatzeko, hori da prozesu benetan estrategiko baten oinarria, ezta? Orduan, gaur aleginduko gara, ba, kultur praktikatik irudikatzen ari garen nazio hori ona ekartzen, ze gure praktikak nazio bat irudikatzen du, nazio bat egongo bada eta birproduzituko bada, ezta? Orain turra pasako da, astegun honetan Euskal Herritik, eta ba, nazio eredu bat proiektatuko da, agian oso turismora bideratuta, baina proiektatuko da. Eta benetan, maite dugun Euskal Herri hori, nik uste dut badela Euskal Herri bat agian estatu izango dena, ze mintzaga izan genuen ere, bueno, agian behar ditugu ereserki asko, behar ditugu bandera asko, bueno, nik uste dut beharko genituzkela prozesuan agian, baina benetan estatu bat izango badugu nazionalismo banala behar genuela ere bukatu genuen atzoko eguna esan ez da, bai, estatu izango bagara, Euskal Estatu feminista izango bagara, ba, beharko dugu ereserki bat, beharko dugu bandera bat, agian, ze birproduziorako elementu horiek oso importantea dira, eta azkenean estatu batek behar du nazioaren birprodukzio hori, eta elementu komun horien bidez, ba, jendeak pertenentzia hori sentitzea, eta balio horiei atxikitzea, simbolo horiek pizgarri moduan hartuta, ez da? Orduan, ba, bueno, helduko diogu, ea ze irudikatzen ari garen, gaur egun, atzo lurrek eta eraitzeke esan ziguten, ez daudela belaunaldi berriak, baizik eta garai berriak. Orduan galdetuko dizute Ainhoa garai berrietako ordezkari moduan, behin eta berriro esaten da zaretela nolabait etorkizunik gabeko belaunaldia, atzo ere esaten zenuten ez da, proiektatzen dela okerrago biziko, gurasoak baino okerrago biziko den lehenengo belaunaldia, nahiz eta oso modu egokian atzo zalantzan jarri ziguten eraitzek eta lurrek zer den okerrago bizitzea, agian balioen ikuspuntutik, agian askatasuna ulertzeko modutik, eskubideen ikuspuntutik hobeto biziko dene belaunaldia denean, ezta zalantzan jartze hori, baina egia da askotan aipatzen dela hori, ezta. Orduan belaunaldi horretatik nola uste duzu gaur egun, ba, mugatzen direla zuen desirak edo gure desirak, nola eraikitzen dira eta ba, zuri zerk sortzen dizu momentu honetan, atxikimentua, desira, efektua, afektua, defektua. Vale, ba, egia da lema hori askotan entzuten dugun lema badala, ez? Edo krisietan bizi izanan belaunaldia garela eta balio da neurri batean gauza batzuk azaltzeko, baina esket behin ernaik, eta eraz lema bat, niri balizu zenduztena askoz gehiago, bat baino gehiago, baina garaipenaren belaunaldia gara.
zara gauza bat sinistu nahena, baina, oza, ez dut bier gauza askori gauza sinisteko, baina, oza, hori sinistu nahen, roio, a muerte, gainera zanak orten aztipo gaut eskunde, sasoie, eta durengon justo bira, zera gainen orduin zan, en plan, teníamos razón, oza, eta, pixkat, oza, egitxe da atzuen zala berba utopien inguruan, eta, oza, ezin dela ulertu utopiak erlijino moduen, baina bai, ezinbesteko moduen, ez? Eta nire adibidez, ba, lema horrek bai jarri osten marka bat edo, edo marko bat edo, ez? Beste modu batera pentsetako edo, edo biziteko gauza batzuk, ez? Oza, asko mugia erasi nahuen lema bat izan da, edo, bueno, igual berez, ai bai, parkatu, edo igual berez beste sasoi baten geure gainetik izarrak bakarrik, ez? Bueno, oza, bai, lema batzuk niri asko aporta guztienak modu, ez dakit, askatzaile batean edo pentsatzeko. Eta hitzartze hau prestatzerako momentuen, pixkat bota osun galdera izun da, ez? Nire buru egiten otzena, ez? Ba, zen momentutan edo zer irakurtzen dut, zer ikusten dut, zer entzuten dut, zer sortzen dut, edo, edo zer gatik. Zer keiten dut este gauza bat astimarratzi edo gomendatzi edo kamiseta bat jastie. Eta pixkat lehen bota duten galdera horretatik tiraka, ez? Gauzak ezberdin egin daitezke horretatik, edo horren bilaketa horretatik, ba bai, egunerokotasune, kontestue, zinegonak definitzen, hobeto ulertzen edo asaltzen lagunduko guztien, adierazpidien bile nabiela uste dut, ez? Gero horrek mugiarazten nahuelako, bai zen edo zer sortzeko, izen nik be nire gauzak adierazteko edo dana dalako. Osa, mitiko, ez dakit, pastiatzen nien zozerreta entzutosun nien esaldi batean, zuk inoz hain ondo asalduko esan duen modu horretan, ez, eta zutuzen nien, buah, eske, konestu hagu una pintada, ez, edo, edo, buah, honekin asalduko dut perfectamente, edo, buah, senditzena, identifikaute, eta, bale, edizirkari pastainako niri pastiatzen barriin, ez, edo, bueno, pizkat, edo, anariri, edo, bueno, ekiz. Eta, hori oso potentia dela iruditzen jate, ez, eta, bai, dau esaldi bat Mark Fisherrek realismo kapitalista liburuen aipatzen dagoena eta badeko azpititulo bat no hay alternativa, ez? Galdera horrep bai esten. Cómo? Es fiskate horrep bai eragiten duten. Bueno, horretan pentsatze horretan eta dino, el capitalismo ocupa sin fisuras el horizonte de lo posible, ez? Eta egia da Fischer nahiko ilun esala eta nahiko kritikue, baina fiskat gako horretatik pentsatzea be ustot interesantea dala, ez? Hori dalako erronketako bat, zeintzude kapitalismoaren horizonteak edo hori zabaltzea, ez? Edo horizonte horrek beste modu batera pentsatzea edo horren simboloak topatzea. Barroio garaipenaren belaunaldia edo izan aldan moduen, ez? Asko laguntzen daben markak edo kontzeptuak diela uste dut. Eta asko guztiak esan liburu epe bai die zuloa, Xabier Gantzarainena, eta gure ana urkizaren beste liburu bat, enazalak horretan, zelaneko nizena. Garen hori. Garen hori. Bueno, eta hor, hainbat elkarrizketa aipatzen diez, eta bat Angel Bados eskultori eri egiten jako, eta berak dino esaldi bakar batien. Izen da ezin den horri aipamena egiten diona da simboloa, eta hori da artearen funtzioa. Arteak zuzenean egiten du esanaitze prozesuekin lan, esanaiak biltzeko tokia da. Eta hor topatzen dugu lekua, ez? Edo horren bila gabi, simboloen bila. Lekua beste modu batera bizitzea posible dela, edo esperantza hori piztu edo generauko dozkun horren bila, ez? Edo sarrik dinon asmakizun askatzaien bila, ez? Eta ja, topatzen badugu zerbait, leku batetik bestera, erungo gaituena interdisciplinarmente, pues ja, es como obsesión, en plan. Pelikula batetik ez dakitzea artistatara, edo liburu batetik bestera, edo nahan lako, ez? Bai, primeran. Bai, Fischerrek esaten zuen errazago irudikatzen dugula munduaren akabera, kapitalismoaren amaiera baino, ez da? Baina irudikatzela horretan kultura bada tresna oso potente bat, eta atzo hitzatik hortzera erabili genuen beste kontu bat izan zen individualismoarena. Eta zein neurritan gaur egun gai garen amesteko, desidatzeko individualki eta ezain beste kolektiboki. Orduan nitik gura doan kontinuum horretan individualismotik taldetasunera, zuk leire zuzenean sortzen dozunez, sorkuntza lanean nola bizi duzu hori, nola garagai proiektatzeko desira individualetatik haratago doazen amets mundu kolektiboak, ikuskera kolektiboak, nola bizi duzu.
gatazka edo kontu hau. Bueno, hasteko aipatuko nuke nik uste edo nik bizi dudan moduan orokorrean sorkuntzan subjektibitatea, sortzailearen subjektibitatea oso presente dagoela, ez? Are egoa baita ere, naiz eta askotan saiatzen garen eskutatzen, edo are kolektiboan garen, ari garenean ere, da, beste itxura bat hartzen duen egoaren irudikatze edo agerpen horrek, esango nuke beti dagoela oso presente, eta sorkuntzan ere, ba, bueno, batzuetan, hau ere, agian eskutatu edo nolabait disimulatu nahi dugun arren, beti ari garela, ba, gure subjektibitate propiotik, baina, bueno, kontuan hartzekoa dela, subjektibitate hori beti, bueno, sortu dela gizarte batek, sistema batek, edo testu inguru batek, eraiki duenetik pertsona edo talde horren baitan, ez, hau da, gure bizipenetatik, eta beraz beti subjektu horren ideia pertsonalak lot daitezke testu inguru edo ideario edo kolektibo baten ideiekin, ez, hau da, ezer ez da bere gaina, eta originala edo berria dena ere beti dago influentziaz beteta eta beti eragin du, bueno, beti da nolabait erreakzio bat edo kontrareakzio bat aurretik edo inguruan dagoen horri. Eta horrez gain, esango nuke, ba, hori, horrekin batera beti lot daitezkela sorkuntza lanek ematen dituzten ideiak, beste, bueno, ba, ideia zabalago batzuekin harremanetan. Alde batetik esango nuke, ba, egin dezaketela ezarritako hori erreproduzitu, edo zalantzan jarri eta nolabait transgreditu, hori agian, bueno, ez da, ez nuke esango denik dualismo bat edo bi zera kontra jarri, baizik eta baita ere ba kontinuum bat, eta agian zentzu batzuetan, ba, erreproduzitu daitek eta beste batzuetan hautsi, ez, eta ba, hor horrekin bere horretan ja lot dezakegula, ba, hori, ezarritakoaren erreprodukzio batekin, edo ezarritako hori nolabait zalantzan jartzen duen kolektibo edo ideario batekin. Eta orduan esango nuke, naiz eta bueno, ba, sortzaia kontziente izan edo ez, beti ordezkatzen duzula jende baten ideiak, ez, inorza bakarrik bizi bereko bazuloan eta hor inork ez du hortik sortzen, eta esango nuke gainera sorkuntzak hor hartzen duela indarra, ez, izan ere sorkuntzan ba, bueno, orokorrean inoiz ez duzu dena emanda ematen edo ez duzu guztia azaltzen, ez, eta hor horregaitik da indartsua, ze jolasten duzu elipsiarekin eta esplizitazioarekin, eta hor behar duzuko departekatu bat hartzailearekin, ez, eta errekonozimendu hori edo kontrakoa, ba, jasotzen ari zarena ez ulertzea, horrek dauka eragin bat hartzailearengan, eta horretarako ba, behar duzu eduki partekatutako espazio bat, edo kontrakoa ez nahi baduzu eragin ez ulertze bat eta zalantzan jartze bat, ba, agian gehiago jolastu behar duzu, hartzaileak ez dakien horrekin, naiz eta noski ba, gero norberak ez dakien zelan jasoko den hori, edo nork jasoko duen, baina azkenean, ba, segun eta zenba partekatzen duzun hartzailearekin edo sortzailearekin, ba, erabatean edo bestean jasoko da lan hori, eta esango nuke, ba, biek mugiarazten dituztela gauzak sorkuntza jasotzen ari den pertsona horrengan, ez, identifikazioak, eragin dezake, ba, hori atxikimendu bat horrekiko, sortzailearekiko edo lanarekiko, eta ba, sentimendu horien indartze bat, baina ez ulertzeak ere eragin dezake, ba, hori zalantzan jartzea eta agian beste buelta bat ematea sorkuntzalanak proposatzen duen horri. Eta ba, pixka bat aipatu duanetik, uste dut sortzailea izan daitekela kontziente
zerrari den erreproduzitzen edo ordezkatzen, edo ez, baina orokorrean, ba, gure inguruan esango nuke jendeak badakiela, ba, bueno, nahiko sorkuntzan ari garenok oroar esango nuke nahiko politizatuta gaudela gure inguruetan, eta badakigula nondik ari garen, eta zeren mesedetan aritu nahi dugun, eta sorkuntza baliatzen dugula alde batetik, indartzeko ordezkatzen dugun diskurtso hori eta hori zabaltzeko, baina baita ere nahi nuke behintzat ekarpena egiteko horri, ez? Hau da, ez hartzeko ideia horiek zerbait guztiz egonkortu bezala, baizik eta sorkuntzaren bidez baita ere zalantza jartzeko etengabe onartua dugun hori eta ekarpena egiteko. Eta beste alde batetik esango nuke sorkuntzaren alderdi subjektibo horrek laguntzen duela bagian teorian ikusten ditugun ideiak nolabait lurreratzen, ez, eta ikusten gure eguneroko bizitzan eta subjektu ongan era pertsonalean nola lurreratzen diren ideia horiek, ez, zer eragin daukaten gugan, esaterako niri asko interesatzen zait, gure ideien eta ekintzen artean dauden kontraesanak, ez? Eta esango nuke, nik ez banenitu ideia batzuk partekatuko kolektibo batzuekin, ez nukela zalantzan jarriko gero nire ekintzak, sorkuntzan eta eguneroko bizitza, baina azkenean horren inguruan idazten dut edo sortzen dut nahita ez nik, ez? Eta esango nuke hori, bizimodu eta utopia eta ideia partekatu eta kolektiboek norbanakoengan duten eragina eta nola materializatzen diren gure bizitzan, hori sorkuntzan agertzen dela, ez, nolabait ukigarritzen direla ideia horiek. Ane, atzo zu korrikaren arduraduna zara eta atzo aipatu zen korrika dela guk daukagun superpotentzia emozionale gorena. Ez dakit herrigintzatik ze balio ikusten diezune emozio hoiei, lehen esan dugu eta aipatu dugu, ez da, gaur egun neurri batetan gure desirak ez direla guztiz askeak izaten, badaudela balio hegemoniko batzuk hor eragin handia daukatenak, ez dakit herrigintzatik bertatik eta gainera korrikaren ordezkari moduan, ze balio ematen diezune emozio hoiei, nola ikusten duzune gakoa herrigintzan horretan aritzeko, eta zein neurritan dagoen horre muga bat edo aukera bat ere desira hoien eta balio hegemoniko hoien eraikuntzatik eta kontra eraikuntzatik ere. Bueno, nintzat horia da entzutea hori, ez? Hemen atzo korrikaz ibilizariela berbaz eta zu galdetzen zendun, emozioak non kokatzen diren herrigintzan, korrikan, nik uste dut korrika hasiera-hasieratik emozionala izan dela, eta igual hainbeste ez balitz izango gaur egun ez ginen 23. edizio hori prestatzen ariko. Eta nik hori bai konparatzen dut, bai euskararen, bai beste arlo batzun inguruan sortu izan diren egitasmoekin, ez uste dut, eta ez da gure burueri lorak botatearen, ez da bela hainbesteko arrankada edo arrakasta hori euki, ez? Eta korrikak, garaitzarrak ere pasau dauz, ondino leku batzutan, erreza ez da, eta bagoaz aurrerantza, ez? Orduan horre oinarri emozionala izugarria da. Gero bakoitzak eta hemen gauzen bakoitzak ziur desberdin bizi izaten dugula, baina aldi berean horrek sortzen dauen taldea eta komunitatea hori da korrikak bebai irudikatu nahi dauena, ez? Euskal Herri oso bat mugaz gaindi, euskalkiak gainditzen dituena, eskuz esku, kolore guztietako iritziak biltzen dituena, eta hori lotuta, indar hori, aprobetzatuko bagendu, 10 egunez, sortzen da indar hori, aprobetzatuko bagendu gero aurrerantzean, nik uste dut lanketa oso polita izan altzala, ez? Gero beste alde batetik, zuke aipatu dozu bebai, ze eragindekon edo, eta nik gureko neuke ona ekarri EHUko Jon Zabala ikertzaileak oindala gitxi atara zauen
bere doktore gaiko ikerketa lanaren emaitza, eta bertan aipatzen da korrikan parte hartzeak alde batetik alduntze kolektibo bat ondorioztatu dauela, ez? Berak ikusi dau korrikan parte hartu dauen jente horrek lehen eta gero ze jokaera jarrera izan dituen, eta berak batetik aipatzen da hori, ez? Alduntze kolektibo bat, bagara talde bat, eskauz bakarrik, bagara herri bat egin aldogu. Eta nik uste dut ideia hori presente izan behar dugula. Beste alde batetik aipatzen dabe bai, ongizate maila altuago bat erakutsi dabela bertan parte hartu dauen jendeak. Eta bueno, guk batzuk esaten dugu korrika frikiak garela, eta bueno, hori ba, bizi dugu, ez? Eta gure igual gure gutegia be horren inguruan sortzen dugu, baina gero ikustea jendarte baten hori frogatu egin dala, ez, unibertsitateko ikasketa batzun bitartez, ba oso garrantzitsua da. Beste batetik, aipatu gureko neuke be bai, Jon Zabalak esaten da, ba, pertsonen ontasunarekiko pertsepzio aldatu egiten dala. Batzutan esaten dugu, ez, desira askatzaile horrek negatiboak edo direla, kasu honetan nik uste dut kontrakoa izango zala, eta etorkizun hobeago batera bideratzen ari dan gizarte baten sentsazio hori irudikatzen dau. Orduan nik uste dut ikerketa honek bai emoten dozkuzela zantzu batzuk garrantzitsuak direnak aurrera begira jartzeko. Eta lehen esan dudan moduan, hasiera batetik korrika bera sortu zanetik emozioak eta afektuak guztiz presente egongo ziren, igual haiek ez ziren konstiente, ez, 1980-tik gaur egunera arte, bueno, aldaketa izugarria izan da, baina sortzaileetako batek adibidez urtza errastik bai esaten dago, eta hori aipu hori ekarri nahi izan dut, korrika gabe Euskal Herria izango zan, baina esan hain alaia izango, ez? Korrikak badauka txute hori, alaitasun, irribarre hori, nik beti holangoetan esaten dut, nik orea eta sorte aukidot, korrika bera osoa furgonetan egiteko, Euskal Herria osoa zeharkatzeko, eta momenturik eta politena niretzat bada, gidari zoazenean Euskal Herri hori zain dagoela irribarretzu zure zain, ez da? Hor, nik uste dut hor emozio eta balio guztiak positiboak direla. Eta horri eutxien beharriako etorkizun bateko ba, beste eraikuntza batzuetarako. Errigintzari lotuta, esango neuke orokorrean bagauzela ziurgabetasun aro baten, ez? Igual egoera bereziak bizi izan duguz, aldakorrak, bai gizartea edo norbanakoa badabil ipar baten bila, eta errigintzatik uste dut erantzun egin beharriakola horreri, ez? Ez gara zain egon behar zer gertatuko tedan, baizik eta guk erantzun batzuk bilatu, proposatu, landu. Eta horrek bai ekarriko leukezela atzikimendu batzuk, bai onerako zeintzarrerako beti, ez? Baina hortik ikusten dut nik bidea. Utopiei buruz izketan ari ginenean atzo Albak esan zigun kultur produktuak direla errealitate hoiek, utopia hoiek irudikatzeko bitarteko ezin hobea. Gero maila elkartu ginenean taldean ere esaldi bat bota zen apuntatu nuena eta izan zen artearen dastaketa dela utopia dosi txiki batean. Nolabait arteari, sorkuntzari ba, itortzen zaio, ez da? Utopiak proiektatzeko daukan gaitasuna. Nola ikusten duzu hori Leire? Ba, nik, bueno, hori, batez ere literaturatik hitz egin da, uste dut aukera eder bat sortzen digula literaturak eta baita beste arte adierazpide askok ere, zeina baita utopiak jolasetik irudikatu al izatea, hau da. Jartzea, ba hori, bueno, esaterako novela baten kasuan edo narrazio lan baten kasuan, ba, jar ditzakezu pertsonaia batzuk, existitzen ez den mundu batean, eta garatu hor historio bat, ez, eta eduki politikoa eman beste erraminta edo eduki mota batzuekin batera, eta ondorioz ba, beste, bueno, beste baliabide batzuk eman hartzaileari baita ere jasotzeko historio hori eta beste leku batetik pentsatzeko agian ez duena nahita ez izan behar
guztiz integrala teorizazioa izan daiteken bezala, noski ez du funtzio berbera betetzen, baina uste dut eman dezakeela beste bide bat irisgarriagoa egiteko mundua birpentsatzeko bide hori, ez? Izan ere, uste dut denok segun eta ze egoeratan zauden agian ez duzula aukera jartzeko eta hausnartzeko era formal edo konbentzional horretan ez, eta ez duzula gogorik eta hori ez zilegi da, ez, eta nolabait gozamenarekin lotzen den bide horretatik egitea munduaren birpentsatzea, bai, iruditzen zait oso indartsua dela, gainera ikusi da funtzionatzen duela, ez, esaterako orain ja ez dago hain presente, baina duela urte batzuk, kristoren buma egon zen distopia orokorrean gazteek kontsumitzen zituzten distopien inguruan, gose jokoak eta liburu guzti hauek, ez, eta azkenean horiek badute eduki politiko bat, edo jartzen dute zalantzan behintzat, sistema eraren batean, edo sistema izan daitekeen hori, ez, eta uste dut... Eta zenbat da mobilizatzaile eta zenbat desmobilizatzaile? Hori da, nik uste zalantzan jarri behar duguna, eta gure mesedetan baliatzen saiatu, ez, argi dago baduela irismena, edo izan dezakeela, orduan, nik hori jarriko nuke zalantzan, eta hausnartu horren inguruan, ez, zer irudikatzen dugu gure sorkuntzaren bidez, eta nola, ez, eta gero esango nuke, sorkuntzak badituela horren jendearengan emozioak eta mundu ikuspegiak eragiteko beste hainbat funtzio, esaterako, uste dut beste alderdi interesgarri bat dela sorkuntzak zalantzarako ematen duen tokia, ez? Nik uste sorkuntza lan interesgarrienak direla tesiak aurkeztu beharrean galderak egiten dizkizutenak, askotan tesirik ez dagoelako, baina beste askotan aurkitu ere ez delako aurkitu nahi, ez? Eta galderak egite horrek eragin dezake hartzaileak zalantzan jartzea emantzat duen hori, eta esango nuke gainera horrek baduela unean unekoari erantzuteko indarra, ez, agian hori, teoria bat aurkeztu nahi baduzu, behar duzu denbora bat pentsatzeko horren inguran, ikertzeko horren inguran, baina sorkuntzak askoz arinagoa izan daiteke, eta gero agian izango da zerbait erantzuten diona momentu horretako egoera edo baldintza jakinei, baina ezke igual ez du gehiago izan behar, ez? Eta gero beste alde batetik esango nuke, pixka bat aurretik aipatutako kode konpartitu horretatik edo erreferentziekin jolasten dela nahita ez sorkuntzan, eta horrek ere sortzen duela hartzaiarengan atxikimendu hori, edo edaten baduzu dauden erreferentzietatik azkenean ari zara nola baiteko zilegitasuna ematen horri, ez, eta pisua ematen dagoenari, eta gero lana bera bihurtzen dela baita ere erreferentzia, ez, aurrera begirako sorkuntzan, eta gero beste gauza oso interesgarri bat iruditzen zait sorkuntzan nola gorputza oso presente dagoen, alde batetik askotan esango nukelako gorputzetik sortzen dugula, ez agian esplizituki, baina bai, hori gorputza presente dagoela, eta norbere egoteko era behintzat idazterakoan, niri gertatzen zait eta inguruko askori entzun diet hori. Norbere egoteko eta sentitzeko era puntualak baduela eragina testuan, eta esango nuke era berean sorkuntzak badituela elementuak hartzaiaren gorputzari eragiteko gauzak, ez? Hori askotan ikusten dugu
film bat edo entzuten dugu musika pieza bat eta izaten dugu oioi purdia, ez? Eta horrek esango nuke eragin handia duela emozioak sortzeko orduan edo baita ere deserosotasuna eragin daiteke eta esango nuke hori oso indartsua dela eta gero sorkuntza lanak berak ere badu bere gorputza, ez? Edo bere forma eta horrek esango nuke baita ere erreproduzitzen duela gauza bat edo bestea, eta forma ere erabil daitekeela mezuaren mesedetan, eta hori ere badela, ba, bueno, indartsua izan daiteken zerbait, orduan, bueno, hainbat modu sorkutzaren bidez gauzak eragiteko. Forma jartzen badugu mezuaren mesedetan, eta jartzen badugu hau nazio gintzaren mesedetan, Ainhoa, aira artea esan dugu, ez da, badela, gaitasun hori daukan eremu bat, nazio gintzatik nola uztartzen ari gara, eta gero beste kontu batera aipatu zen, horrekin batera, da feminismoak daukan gaitasun eraldatzailea Leirek aipatzen zituen galdera horiek egiteko, eta batzutan askotan erantzunak ere topatzeko. Eta nola uztartzen dugu hau nazio gintzarekin? Boom! bueno, Leire gota dauena naritik, arteak badekola afektuak eragiteko edo aktibatzeko gaitasuna, memoria aktibatzeko gaitasuna bebai, edo gero hori adierazteko, adieraztera bultzatzeko gaitasuna, ez? Eta pizkat eraitz eta lurrek dinue beste mundu bat bizitzeko desirak bultzatzen gaituela, mundu berri horren... Desirak beste mundu bat bizitzeko... Kairos. Beste mundu bat bizitzeko desirak bultzatzen gaituela mundu berri horren eraikuntzara, ez? Eta total, desirak eraikiak diren einen, ba, bideratu einaldiela esan aldugu, modu batera edo bestera, ez? Eta sentiera ikasi egiten baldin bada, bebai esan aldugu edo zeinerrik behar dauela sinesmen eta sentimendu partekatu bat edo batzuk, kode propioak sortu behar dauz mundua ulertu eta interpretatzeko, eta gero lenguaia berdina erabiltzen dauela defendatzeko, bai, ez? Simboloak badielako elkar lotzeko balio dabenak, simboloak balio aldau berezita dagoen aldotzeko, ez? De hecho, simbolo barik seguramente soratu ingo ginen, behar doguz tol rato, donik bentsat. Eta nun jarri behar dugu arreta horretarako, ez? Nire ustez ezin egon kolektiboetan jarri beharko die, zeintzu dio horrek, ba, hori da galdera klabetako bat, ez? Beldurrak inmobilizatzen dauelako edo bueno, jartzen gaituelako alerta puntu batean, baina esperantzaren afektuek aktiba hoiten gaitu, ez? Eta esperantzaren afektu horrek ezin egon kolektibo batetik baldin badatoz, ba, kontagiatzeko bastante errazagoa izan aldala uste dut, ez? Realitatea konplejoa da neinien, eta uste dut hori dela feminismoen irakaspenetariko bat, ez? Realitaien konplejutasuneri begitu eta erantzun bakar bat emon barik, erantzun konplejoagoa batzuen bila jartze horretan, ulerkera komun hori bebai konplejoa izango da, ez? Eta igual kontestu batzutan baliozkue batzuk eta beste batzuk beste batzutarako, ez? Pues ondala urte batzuk igual baliozkun kentzazpin maitasun kantu batek edo askapen mugimenduekin lotutako kentzazpin kantu batek oin ez dinot ez gaitunek afektetan ez gaitunek mugitzen, baina bueno, gauza batzuterako, baina oin ba igual biogu chill mafia, ez dakiz esan, ez? Edo beste bat. Igual, Donna Haraway-en saldi bat, igual queda super guai, holako gauzatzi, ¿vale? Laguntzen dostie. Dino, la liberación se basa en la construcción de la conciencia, de la compresión imaginativa, de la opresión y también de lo posible, ¿es? Piskat, imaginatze guzti horretan, dagoela erronka, ¿es? Piskat, Leirek bota dauenan aritik, gauza guztien atzien dagoela pentsamendu bat, ez? Eta nazio gintza ez dala batzuk egiten duten nazio gintza eta beste batzuek, ez? Bakoitzak bere lekutik egiten dagoela nazio gintza eta lemota oso igual turraren adibidea, baina Urdaibaiko Guggenheimen eraikuntza be izan aldala, ez? Horrek inpaktu bat eukingo dau eta
klar, nazio gintzen dauka impactu bat edo beste, ez? Eraikin arkitektoniko horrek edo eskaintza kultural hori egokitu alda inguru girora edo kontestura edo nazio horretara edo egingo dago marka bat edo beste nazio horren inguruan, ez? Azkenin badielako nazio bati nortasuna emoten dutzien elementuak, modu batera, herri eredu bati egiten dutzienak referentzia edo beste bati. Azken finean dalako herriarekiko ulerkera bat. Eta danak betetzen dauela funtzio politiko bat, pixkate esaten gabizena aritik, gauzanatzen pentsamendu hori, osan, gauzen atzeko pentsamendu hori identifikatu behar dugu eta pentsamendu kolektibo, ezin egon kolektibo hortatik pentsamendu edo ulerkera komun horrek osatzen saiatu. Eta pues, artetik edo sorkuntza mundutik aukera desente dauz, bueno, ba, izan hori, kantuetatik, poesiatik, azkenean gure egunerokotasunetatik egiten dugun sorkuntzak dielako, ez? Osa, guri gertatzen jaku zen gauza, sartzen dugu poemetan, pelikuletan, eta osa, azkenean, osa, kopiatzen dugu gure bizitza artean, eta gero artea kopiatzen dugu gure bizitzan, bai, ez? Hor badago jolas bat oso interesgarria izan aldana nazio gintzari begira. Kopiatzeari buruz ari denez Ainhoa eta korrikan azkenean esan dugunez ez da, ba, euskala osagai batzuk ba, nolabait bereziki ukitzen gaituztenak. Hartu behar badugu korrikaren formula eta nahi badugu aplikatu ba, beste alor batzuetara, zeintzuk uste duzu direla arrakastaren giltzak, gakoak, ze daukagu hortik ikasteko eta aplikatzeko beste eremu batzutara. Venga, emaiguzu formula magikoa. Bueno, formula magikorik balego, ez? Ez dakit. Bueno, egida korrika ikur bat dala eta simbolo bat, ez? Euskaldun askorentzat, euskalgintzarentzat, berarentzat, baina horbe kontuz ibili behar garela uste dut, keinu simboliko utz batean ez gelditzeko. Horre oinarrian badau euskaren aldarrikapena, aekaren babes ekonomikoa, eta horrek gure helburu nagusiak badira be, horregaz batera, ez, herri baten nortasuna eraikitzea, eta bueno, beste hainbat kontu sartzen dira saku horretan. Oinarri-oinarrian nik gogoa dauela esango dut, ez? Bai korrika egiteko, bai euskararen alde batzeko, bizitzeko gogoa behar dau eta kontzientzia behar dau pertsona batek. Hor bai badau, hainbat adierazle, korrikak berak dekozenak eta identifikatzeko ba, bueno, errazak edo izan aldirenak, batetik gizakia badala taldean ibiltzekoa, ez? Eta korrikak hori bai betetzen dau, kidetasun hori, bai ez da pensentzazin hori, taldean sentitze hori eragiten dau, eta behar izan hori edo asetzen dauela esan aldugu, komunitate baten parte garela sentitzeko behar hori asetzen dau. Beste alde batetik horrek eragiten dau emozio positibo batzuk izatea, ez? Eta gainera sortea edo dekogu bi urterik behin bizi izandako hori errepikatzeko. Orduan sentimentu bizigarri hori guk gure barruan ondo gordetzen duguna, ez? Ba, bizipen gozo moduan hori errepikatzeko aukera emoten dozku. Hori maila, ez, norbanakoaren mailan esango neuke. Eta beste alde batetik ezileke ukatu Euskal Herrian dauen mobilizazio erraldoinetako bat dala, eta baliteke pluralena bai lehen esan duten moduen. Eta aldi berean, nik esango neuke gure Euskal Herri ideala irudikatzen dogula korrikan, ez? Orduan, hor gainera oin 22.a egin gendu nigez, pandemia ostean oso herri mobilizazio jendetsua izan zen, berezian ikusteot izan zela edizin hori, jenteak behar zauen, eskertuen zauen, jarraituena be bai, gaur egun bueno, pantailei pegauta bizi gara, izugarria izen zen estremin bidez egin zen jarraipena, horrek ekarten dau beste eremu batzuetara zabaltzeko aukera be bai. Orduan hori behisengo zen igual beste adierazle bat kontuan eukitekoa. Bai azpimarratuko neuke korrikak berak nazio pultzuaren berraktibazioan eragiten dauela.
igual egunerokotasunean hain azaleratuta ez deko guzan iritzi, sentimentu, zalantza, ausnarketa batzuk ere ekarten dauz egun horretan zehar. Izan euskararekiko atxikimendua, ez, edo Euskal Herri baten batasuna, sarri esaten dugu guk egualdeko ikuspuntutik bizi dugula. Eta, bueno, ba, horrelakoetan bai batasun hori bai irudikatzen dugu errez hau. Eta horrek eragiten dau herri nortasunean, bai motivazioan, bai sentimentuetan. Eta hor gero guk, bueno, guk edo nik, badeko dan zalantza osnarketak eska bat, ez? Kontu eda, zela neutzi kolektibotasun horreri korrika ez dagoenean, ez? Zentzazinua igual batzutan bada giroa osten doala eta posean bakarrik edo jaigiroan alkartzen garela. Hortik aurrera, hor horregatik, ez? Balego ekintza magikorik edo jakingo bagendu formula hori, baina momentuz ez. Orduen, irriz eta negarrez batzen gara korrikan, zuk esan dozu, unkitu egiten gaituela, eta nik ustot badalako hori, ez? Jendearen artean bat gehiago sentitzeko aukera moten dau, talde, komunitate, ekosistema horren parte garela eragiten dozku. Bai, nik hori izango neuk, eta gero igual formula berari erreparatuta giltzarria bada, hogeta bi egin dugu, hogeta hirugarrenaren bidean goaz, baina garaiak aldatzen doaz, elikatzea ezinbestekoa da, eta garai berrietara egokitzea behar-beharrezkoa da. Orduen guk ez duguna irudikatzen da, korrika sarri esaten dugu karrera bera bakarrik, ez horren inguruan badau kanpaina komunikatibo itzel bat, azaro ardialdean aurkezten bada, eta martzoan bada lasterketa bera, ez hilabete guzti horietan, zelan joaten dan mugarriz mugarri, giroa berotzen, abestiak daukan eragina, iruditeria, eta horregaz batera egiten dan lan guztia. Oso ondo, ba, amaitzen joango gara, baina ez genuke bukatu nahi gaurko mainguru honi iratzarreko lagunek jarri diote izenburua kultura eta herrigintza desira afektu eta txikimenduen ikuspuntutik. Ordan eskatuko nizueke izenburu hori hartuta eta jarri diguten lana ondo betetzeko, ba, erronda txiki bat egiteko bukatzeko, ikuskera horretatik, ez da, kultura eta herrigintza, desira, afektu eta txikimenduen ikuspuntutik, zuen ustez, zeintzu diren epe motzera edo epe ertainera dauzkagun erronka nagusiak eta ze korapilo askatu behar ditugun. Venga. Bale, ba, nik pare bat aipatuko nituzke, alde batetik uste dut garrantzitsua dela eta ikusita behintzat nire inguruan ba, nire adinbueltako jendeak nazio kontzeptua nola bizi duen eta bar iruditzen zait garrantzitsua orokorrean bueno, herri mugimendutik, baina sorkuntzan baita ere bueno, esango nuke zenbait borroka sozial badaudela nahiko zabalduta, ez? Gazteon artean agian are gehiago edo bueno, badela aktibatuta egon daitekeen talde bat, zentzu batzuetan behintzat edo formatu batzuetan, baina uste dut agian falta dela batzuetan lotzea beste borroka sozial horiek nazioaren eraikuntzarekin, ez? Naiz eta noski dena den nazio gintza gian ez ditugu pentsatzen borroka horiek ba, euskal nazioaren baitan edo ba, bueno, bateratuta joan daitezken estrategia moduan edo ba, hori, elkarrekiko intersekzioan eta uste dut horretan ba, bueno, badagoela lana egiteko, ez? Pixka bat hori lotzea ba, beste borroka batzuk, izan daitezkenak esaterako feminismoa, edo horrelako beste borroka batzuk irabazi dutenak boterea, eta bueno, zentzu handi batean txarrera, baina bai zabaldu direla inkluso sistemak xurgatu dituela maila batean, ez, eta uste dut
bueno, ba, lotzea hori nazio eraikuntzarekin eta ba, irudikatzen dugun nazio horrekin izan daitekeela erabat buelta emateko horri, ez, eta bueno, berriz ere era iraultzaile baten ezaguarritzeko borroka horiek. Eta gero beste erabate, bueno, beste alde batetik eta gian zehatzagoa izateko, bueno, gertatu zitzaigun duela hilabete batzuk sortu genuen emanaldi bat Zarauzko literatur azokarako, literaturiarako, azken oturuntza izeneko emanaldi, disiplinarteko emanaldi bat, eta horretan desente tiratu genuen gure belaunaldiaren erreferentziatzat edo gure erreferentzia partekatuetatik, ba, gure hartzaroko ikusten genituen telesaiak eta irakurtzen genituen gauzak edo musika, ba, hori gure figura erreferenteak, eta noski konturatu ginen gure erreferenteak, ba, hori sortzen ari ginenok EAekoak ginenetik zirela oso gureak, eta ez genituela partekatzen inondik inora batez ere iparraldeko jendearekin, Nafarroako nik uste zonalde batzuekin ez da ere, bagian ETB-erik zegoelako, edo dena delakoa, eta EAeren barruan baita ere, ba, bueno, mila errealitate, baina bueno, ba, hori egoerak oso desberdinak zirela, eta sortzen zigun kezka emateak hori, ba, bueno, denok partekatzen ditugun edo unibertsaliza daiteken esperientzia moduan ez dena inondik inora horrela, ez, eta uste dut hala ere, bueno, guk erabaki genuen horrekin aurrera egitea, baina bai egin genuela, bueno, nolabaiteko disclaimer bat, esan ez, hau, badakigu ez dela unibertsala, ari gara guretik, ez, ba, eta hori uste dut garrantzitsua dela, ez? Ez ukatzea gure baitan ditugun errealitateak, ematea horiei lekua, baina kontziente izatea gure artean dagoen aniztasunaz, eta bueno, erabiltzea medio hauek ezagutzera emateko elkarren errealitateak, eta baita ere, ba, bueno, hori ies egitea euskal subjektuaren irudi estereotipatu eta ustez unibertsal horri ez delako erreala, eta gainera, bueno, ba, sortuko badugu euskal nazio bat, bertan ere errealitateak anitzak izango direlako, eta ba, bueno, horien artean aliantzak sortzean dagoelako gakoan ikuste. Vale, por si acaso esango dut, dau, que San Spinoza alde, vale? O sea, geratzen una raya en plan, a ver si me aparece esto. Vale. Bueno, bai, lehen esan dutenan arire, igual errepikatuko naz, baina hori, ezin egon kolektibuetatik eta kode aman komunak bilatze horretatik realidade konpartidu bat eta ulerkera konpartiduek topau beharko dugu zela. Eta igual, zinaia aipatu barik itxi, euskeriek edo hizkuntzak dekon figura horrez. Igual, epoka batera arte betetzen zabelako roio lubaki hizkuntza bezala, edo inkluso diskurtso batzu, nik ingo dotau euskeraz mundu osoen zier euskera zabaltzeko, ez? Da, nik personalmente, oza, ez toto lan bizi, oza, nik erabiltzen dut euskera roio, ba, nire realitate kontatzeko, tresna moduen ulertzen dutelako, edo gehien hurbiltzen dan, bueno, holan kontatzi gure dutelako, ez? Eta topau beharko dugu, eta euskara izan alda horretarako tresna, beste batzutarako, igual, ez? Errealidadiei ertz ezberdinak topatzeko, ez? Piskal leirek be kontau dauenan aritik, eta igual. Ez dakit ikusi dideko zuen 20.000 espezies de abejas, ez padeko zuen ikusi, ez? Merezi dau. Osa, irutzeate, pelikula bat, ertz pila bat ikutzen dauzenak, eta emoten dago, gabizela, ume trans baten ganien berbetan, baina da, ume trans bat, bere amakin doiena, bere bine barrebekin, ego ipar muga pasatzen dauena, bertan topatzen dauz, bizeko ezberdin, bat gehiago, zan da, erliekin eta lanekin dauena, bestiek ez horren beste, horre lehen guzinekin eta emoten dien amatasun ere duzberdinek, bueno, ezke ikutzen dauz,
20.000 temas. O sea, eta irutzate oso komplejo eta azkenien akaparau dauen arren transexualiaren gaizek beste gai pila bat ikutzen dauzela, ez? Eta irutzeate, ba, azkenan lizen egin dan pelikula onenetareko bat Euskal Herrizen. Eta horbe, euskerak eta gaztelerak eta frantsesak berak pe ze papel jokatzen dauen, ez? Bai irurek ebalten dielako, ez? Eta barriro lurreta araitzi, beste fitxa bat sartzearen, botatzen dabe, sentiarazteko sentitu egin behar dala, ez? Orduen, gauzak ezingo diela modu industrial batera sortu. Bueno, ba, seguramente gure realitateetatik bizi doguzen edo ezin egon horretatik kontatu beharko doguzela gauzak. Eta barriro, bestaipo bat, gazteleraz, ja lo siento, baina eske, euskeratzerakuen, seguramente, laliaria pardizima, orduen, Eva Iuizen aipu bat da, Intimidades Congeladas liburuko aipu bat, bueno, kasu honetan egin dago, harreman intimuen inguruen berba, baina uste dut, bueno, erun aldala beste nivel batzutara bebai, eta adino, hau luzio beda, Yo propondría que la distancia deriva del hecho de que las personas comparten ahora un lenguaje común y con un alto grado de estandarización. A la inversa, la cercanía deriva de la especificidad y la exclusividad de las similitudes compartidas entre las entidades. Tenemos un grado cada vez mayor de técnicas culturales para estandarizar las relaciones íntimas, para hablar de ellas y manejarlas de manera generalizada debilita nuestra capacidad de cercanía. ¿Es? Orduan, hurbiltasunaren eta generalizatzearen arteko gatazka aipatzen dauela uste dut, ez? Eta harreman intimoen inguruan berotan dabilen arren, ba, sujetuen arteko elkarreraginari buruz dabil, ez? Orduan, ba, nazioari bebai aipu egin dutze, ez? Eta gero bebai uste dut moduei begiratu behar dut segula, ez? Uste dut Euskal Herrian badaula tradizio bat, edo auzolanari egiten dutzena referentzia, edo modu kolektiboan sortzeari, edo lan egiteari, eta uste dut hori mantendu behar dugula eta uspotu, ez? Bueno, ontsu hilda Jose Antonio Sistiaga, gaur taldeko kidie izendakue, pizkate, zanda, Oteiza guru, eta, bueno, pizkat jente hau, mugitzaben kolektibo hau, eta honek elkarrizketa baten esatea ben, artearen bidez, realitatea erakustea zen gure helburua. Artistari bakarlari kutsua kentzea, ez? Ez dala artista bat edo margolari bat mendira edo portura edoan bat zerbait pintatzera nahi duelako, ez? Pizkat beste konotazio bat emon gure dotzien, ez? Atzektik beste arrazoi batzuk dauzela azaleratu, ez? Zerbaiten parte sentiarazteko. Orduan, aldarrikapenak. Uste dut behar dugu zela, hausnarketarako espazio gehiago, pizkat artearen inguran eta bai, por supuesto, desira, afektua eta nazio gintzaren inguran berretako, eta gero espazio interdisciplinarrak. Osa, basta ja, benetan, behar dut, osa, dekot, olako espazioen kristo necesidadea, osa, bai elkarrizketak emateko, bai elkarrekin sortzeko, uste dut elako hor, bueno, gauza asko monaldiela eta arte munduan askotan emoten dau batak bestea kontratatu behar duela, ez? Esan musika arloan, ez? Pues talde batek kontratatzen dau ez dakin hor bideoklipa egiteko eta batzuk aldabe eta beste batzuk ez. Eta batzutan hori emon alda beste modu batera espazioak konpartituz eta igual sorkuntza lanak batera eginez, bueno, ez dakit, nago horrekin raiote bai. Hori. Bueno, nik Leirek eta Ainhoak esandakoa gasados, uste dut borroka bateratuak izen behar direla eta auzolana ospotzeko beharra dekogula gaur egun. Gure kasuan korrika bera euskararen biziraupen goseak bultzatuta sortu zen herri mugimendutik eta gaur egun ondino gose hori, bueno, ba badekogu eta moten dau ez dela atoan kenduko. Orduen hor danok batera konpromiso hartu eta elkarrekin bidea egiteko beharra nik argi ikusten dut. Beste alde batetik estekot bat bezalantzarik korrika bera kontzientziazio ekitaldi bat dala sortu zanetik eta horretan igual bai epe motzean datozen urtei begira esango neuke sustrai hori ba inoiz baino gehiago elikatu beharko dala, ez da? Bai ikusten dut lan handia dekogula kontzientzia kastintze horretan esteko zertan txarra izan, ez? Uste dut horrek eragingo leukela bai komunitatean astintze ariketa bat
eta emaitza positiboa izen leikela. Euskerak berak gauza asko behar dituelako, besteak beste erresistentziarako epika indartzu bat, ez? Epika indartzu bat aktibatu behar dela uste dut, konplexurik gabe erakusten dauena zer eta zelan eta euskaraz bizi nahi dugula, eta euskaldun militante horrek benetan aktibauko dausena. Lehen esan dudan moduan kontzientziak astinduz, eta ez bakarrik euskaldun militante horrek aktibatu, uste dut horregaz batera behar dugusela bidera batzen jakusenak. Hau da, igual euskararen mundure edo gure ekimen marabilloso honetara, korrikara edo beste batzuetara hurbiltzen dan, lehengoz hurbiltzen dan jente hori, ez? Orduen biak beharrezkoak dira lehen aipatutako prozesu horretan, auzolan horretan aurrera egiteko. Guk esaten dugu oso gatza dela zenbatzea zenbat jente ekartzen dauen parte korrikan normalean, baina aurre ikusten da milioi bat herritarrek hartzen dabela parte. Orduen hor badekogu masa bat, komunitate bat, azken finean herri bat batzen da korrikan inguruan, eta gure herri horren nortasunak badauka lanketa bat egiteko, eta gure ustez behintzat bai herri horren nortasuna zaindu behar da, hausnartu behar da, kontzientzia horretan astindu behar da, eta hori etengabeko lanketa bat izango da, ez? Gu korrikaren inguruan batzen garenok, ba, uste dugu bai dala epe motzera begira erramienta bat, askotariko identidades eta kolorez eta, bueno, lehen esan dudan Euskal Herri ideal hori eraikitzeko modu bat korrikaren bitartez, ez? Herri arro baten ardatza izango zana. Eta bukatzeko, ba, bueno, garaiak aldatuz doazela, hain bat aldiz errepikatu dugu, bai, uste otatzu eta gaur bebai, hausnarketa etengabekoa dela estekote zalantzarik eta holan izan behar dau, argi dau autu kontziente bat dela euskaraz bizitzea eta euskalduna bera izatea, eta horri lotuta bai usteot beharrezkoa direla korrika moduko ekintza pizgarriak, gogoa eta arima eta emozioak elikatzen da bezalako. Eta ezin garelako etorri, ezin garelako egon beti zer etorriko zain. Gurean milioi bat herritar biltzen badira, ez, argi dago eragin bat badeko la horrek gizartean. Orduen aprobetxau daigun eragiteko ahalmen hori. Bueno, ba, zue jarri dizkiguzuen etxeko lan guztiak bildu ditut sintesi moduan hemendik ateratzeko. Atzo eraitzek eta lurrek ekarri zizkiguten 9 tesi eta gaur 9 egiteko etxeko lan erronka jarri dizkigute hemen mai gainean. Lehenengoa, borroka ezberdinak eta aldarrikapen sozial ezberdinak naziogintzarekin eta burujabetzarekin lotzea. Bigarrena, erreferente komunen garrantzia, hoiek proiektatzearen garrantzia, baina hirugarrena eraberean dagoen anistasuna aintzat hartuta eta toki ezberdinetatik. Eginda, laugarrena sentiarazteko sentitzea, baina guretik egitea eta estandarizaziotik nolabait urrunduta. Bosgarrena, gainera errepikatu dena, auzolana auspotzea, auzolana auspotzea, gainera hau errepikatu da behin baino gehiagotan. Seigarrena eta hau mesedesetarren eskatuta hausnarketarako espazio gehiago, mesedes eta interdisziplinarrak. Zazpigarrena, kontzientziazio ariketa egitea eta kontzientziak astintzen jarraitzea. 8. Konplexurik gabe aritzea eta epika potenteak sortzeko gurari hori eta nahi hori. Eta 9. Garaietara egokitzea, ekintza pizgarriak pentsatzea eta batera hausnartzen jarraitzea. Etengabe irakurtzen ari naiz, hau dena aldatu nahi genukela, eta hau dena aldatu nahi dugunez, ba, jarraituko dugu batera hausnartzen, benetan eskerrik asko irurei, txalo handu da zurentzat.